gene asfalto zehatzetik gene, Batzuk horiek ere zu. Tu hauek egiten datoz egiten, ditu. Erroberak atozko, pinen erroberak eta gainimitu. Horretik arroba horrazio. Ahora, zorriko jeurrita. Zio zuen nio, hola. Horreko jeurrita. Zein dio horreta. Arbola baukela. Bai. Antitilekin deure alda hurritz. Zeaki, peluka hori egin deure izikoa igual. Bien, ba. Haure izikoa? Pasado más yo, sea me queda. Hori urretzen da. Hori zaurrit. Baitu, ikusten? Zimurtzeta. A ber, gehiago mundatu zen. Kuberita. Hadi kuberita. Dineu, Itu ben palawan dia dari nola ribut. Ayam ah. Sei de aquí, eso se bota de beto. Se ve la hora está conmigo, offri di traca.